Reyes Carrere naiz, Donostiako udalerako EH Bilduko alkategaia. Sekulako erronka jarri diot neure buruari, Donostian gobernatzen duen lehenengo emakumea izatea. Ametxetan nagoela pentsatuko duzue, eta etzaizue arrazoirik falta. Errealitateak ametsa baitu abia puntu. Badakit zertaz ari naizen. Duela urte batzuk ametxe egin genuen emakume kirolari euskaldunen, profesionalen eta lehiakorren proiektu bat Donostian bertan osatzearekin. Eta lanak, metodologiak, irmotasunak, erantzunkidetasunak eta profesionaltasunak ezinezkotzat jotzen genuena gauzatzea albidetu zuten. Ametsa egia bihurtu zen eta talde hura txapelduna izan zen. Orain, gogo eta ambizio hura EH Bildun aplikatu eta Donostiako udaleko aginte makila jaso nahi dut eta amesten jarraitu. Donostia, donostiarrago bat ikusten dut nire ametxetan. Desoreka sozialak gutxituko dituena, naturarekin orekan egongo dena, hiritarren ongizatearen alde apustu egiten duena, alokairu soziala bultzatuko duen, belaunaldi berrien beharrak bermatuko dituena, adineko pertsonak beren bizi proiektua garatzeko aukera izatea ahalbideratuko duena. Hori da nire ametxa. Gero eta desberdintasun nabarmenagoak sortzen dituen Donostiatik, Donostiaren bizi kalitatea bermatuko duen Donostia lortzeko transizioa abiaraztea. Hasi da partida eta erabat presnago.